Gabonak ate jokadakun honetan urteko sasoi honetan protagonista izaten dian azokek hartu dituzte Bailarako herrixetako plazak. Oinatin, injogu lehenengo geldialdixa, elkarrezi ikastetxeak antolatutako elkartasun azokan. Amaia Aranzeta, elkarrezi ikastetxeko zuzendaixa. Beste urte batez, antolatu duzue elkartasun azoka eta ja badia batzuk. Bai, badia ja urte batzuk eta hor behin beha saldunen nuanak honen naiz. Pandemian ostian azkenean hor eukikoen inflexio puntu bat, hausnarketa puntu bat eta hortik aurrera gabizapurat formatu txikitsu hua, baina lata erakunde pila bat, gehixen bat hemen bertako ingurukuak eta horreiri apur bat ikustarazteko bertan dauzen erakunde eta elkartiak. Bultzada hori ezinbesteko izango da eurandako behar. Bai, azkenean hemen aukeria muten dago azokan, eurak parte hartu eta ikin dagoen lana eta hori dana erakutzi eta lagunketako beste modu bada. Urtetik urtera egonkortuta mantendu dan azokia da, zein ja, helburu nagusia ze asmokin antolaketan duzue? Hau da azkenean, ez dakit Gabonak bertan dozelako, hasiera baten nondik urten zen egizu zen da, ez dakit lehenengoa zeateko zela inzan. Baina azkenen urtetan ezanekena eta nire ustez helburu hasieratik izan dela Euskal Herri mailan eta gehixen bat beben inguruan dakun elkartez berdin ere apura biztalatu, jentiak ezauketako euren lana zein jan, zeiken dauen, zein zuri lagunketan xauen, ero zel burukin, eta apur solidaritate puntu hori baitea piztea jentien gan. Zertara etorri zai, zer ekarri duzue, gaurko elkartasun azoko honetara? Etorri gara umetxako tailerrak egiteko, daukagu horrelako hostailuak, Bizkaiko elkarte bat gara, energi berriztagarrien lana egiten dugu eta eskoletan egoten gara, Araban eta Gipuzkoan batez ere. Eta energia berriztagarrien aparte egiten dugu elikadura osasuntsuko tailerrak eta horrelakoak. Orduan umei erakusteko beti ez daukagula behar pilarik, korronterik, jolastu dezakegula eta bizi dezakegula beste gauzekin. Zeue gaurkoan hartu duzue, maitxo bat zeuen kontuetarako. Kontaiazu apurtxo bat, zer dakotzuen hemen, zela injo zuen, kontaiazu horreik gautza danak. Pilin bat eskolan plastikako klasetan, ibili gara gauza reziklauakin, baiten gauza diferentiak gabonetakoak eta gero saltzen. Eta zer mozdoia goiza, saldu duzu zerbait jala? Gauzatxo batzu saldu du, baina ondio goiza pilin bat tortxe goia, eta gero biltzen duen dirua ONG-tarako. Mari Jose Ibarrondo Otzoñati elkarteko kidea. Hilero antolaketan dituzu zuek azokak, gaurko honetan elkarrezi ikastetxeak antolatutako elkartasun azoka barruan. Zela doia? Elkartasuna Gabona datozela eta antolatzen dago hau eta hemen tartian sartzen gara. Zerrekin etorri zai? Zerrekin etorri zai gaurkoan? Zerrekin? Gure betiko produktuak. Normalian nik eta nire lagun batek jositako poltzak amantalak, belarritxakuak, hainbat lagun, karteratxuak, motxilak, gero egiten dugu sorteo bat, hiru sari, boletuak euro baten saltzen du, eta sorteo bat. Eta gaur bereziki dako, Aloñamendik zediutako argazki batzuk eta ondo gabi saltzen, bai. Zeuen dako lehenengo urtia, elkarrez ikastetxeak antolatutako elkartasun azoka honetan. Zela doia, goiza? Ondo, hotz, baina ondo, egisa esan. Jentia gerturatu da, eta, badau, movimentotxua. Geukei finikun gauza dia, genozidioa stop jartzen dauen kamiseta batzuk, eta gero, zozketa bat, Gabonetako zozketa badaku, txapa bidez ikindu zozketia, eta oso ondo. Bai, pose gauz, guztura. Esan dut lehenengo urtia dela, baina elkartasun azoka baten, Oñati Palestinaekin ekimena elkartia beha, hemen agoti ezinbesteko, ezta? Bai, klaro, bai. Palestina, sufriken dabien egoeria ez da oingua, urte askotako kontua da, eta lamentablemente luzea behirako kontua izangoa. Orduan, geu Oñati Palestinarekin taldea oindala gutxi eratutako talde bada,
genozidioan, atzeneko 2 urte honeikan mundan genozidio horren inguruan sortutako talde bat. Eta, bueno, bai, entau egin ganean elkartasun azoka egongo zala, urtero otun dela, baina, entau egin ganean aurten egongo zala. Bai, momentuan erabaki geben egon biharreko leku bat zala. Apurtxo bat, salmentan dakun gauza honek saltzeko, baina baika presente egoteko, presente egoteko eta jentia ez deixen aztu, Palestina pazikin da biena. Amaia Goitia, Bubulum elkarteko kidia sortzailea bebai, zegoen dako urteroko hitzordua, elkartasun azoka hau. Bai, aurreko urtean kalen gebe, baina bestela azkenengo, ez da gehi, 15-20 urtetan, hemen txegoten gabeti. Zeuen elkartetik, ezibesteko izango da, solako elkartasun azoka baten egotia horrexatik, zeuen urteroko presentzia. Bai, jendeak izauketako apurtxoa proiektua, bitartean diru apurtxoa lortzeko babesketako proiektua, oso ondo etortixako egisa esan. Zertan oinarriketan da, zeuen elkartean ikendu zuena? Bai, daku Nikaraguanan zona ruralian guazen esatera, laguntza jasoten ez da honin lekutan, daku 6 pertsona kontratauta, etxez-etxe biharra dakoin ume eta gaztiei, bihar berezisa dakoin ume eta gaztiei, atentzioa emeteko. Askotariko postuak egon dira Elkarresi gaztetxeak antolatutako elkartasun azoka honetan eta Oñatitik Aretxabaletako Gabonetako azokara ingo dugu jauzisa. Etortzen gara harreman dendatikan eta Iruatz taldetikan. Postu eskatu diogu udaletxeari eta pozik hemen egotea urtero bezala. Eta esan dizu, ez da urtero hartzen dezutela parte, zergatik dauka ez garrantzia Gabonetako azoka honetan parte hartzeak? Gertutasuna jendearekin. Bere momentuan maiatzen egiten genuen baita ere Loramende Euskara Elkartearekin, baina hori desagertu zen eta gertutasuna jendearekin eta esplikatzea dauzkagun proiektuak esplikatzeko jendeari. Urte bastante egonaz artizau moduan, zendik ikasi dut patronajei moda eta orduen beti gustau izen jat munduan modana. Eta oinarte goten nintzen artizau moduan eta aurten aurrera botanaz eta ireki dut arropa denda bat eta 2 hilabete eta erdi arropa dendakin. Eta animauzea ez da, Aretxabaletako Gabonetako azoka onta etortza zer da ekarri dezuna? Bai, azkenien ekarri duten gauzak izen di apur bat erreixa jaizteko dendatik, ze dendan iria ez daudurana kalean, dau Santakurtz kalean, orduan beste ezin dut ekarri dana. Orduen ekarri dut pijamak, fularrak, bero maleta viajekoa galtzetinak, eta holan gauzak apur bat erreixak, biena bai oparitzeko gau. Oñatin hasi dugu eguna Elkarresi ikastetxeak antolatutako elkartasun azokan, hortik Aretxabaletara jo dugu, Aretxabaletako Gabonetako azokara, eta hemen akaboko dugu eguna Arrasaten, Zeber Altube plazan, jostailu trokien merkatuan. Arantxa Osoro, Txatxilipurdiko kidia. Zuek urteroko hitzordu izaten da, zeuentzat, jostailu truke merkatu hau. Ez du ikusten ja umiak, baina horrek esan gure dago ja lehenengo orduan asko pasau eta fanda duzela ja. Zela fanda, goiza? Oso ondo, joan da egiza esan, hori zuk esan duzu moduan lehenengo orduan egoten da jende pila bat, kanpoan ja etxain egoten dira, ordu erdi lehentxua etortzen dira, eta ja hilara itxen dago kanpoan, eta zain egon dira, eta lehenengo orduan izan da, garbitxu dago lan, Beti bera. Bai. Zein izaten da funtzionamentua, merkatuana? Gabonetan, egiten dugu Gabonetan eta maiatzean bai, baina Gabonetakoak arrakasta gehiago dako ondiokan, urte gehiago daramagu bai egiten, eta jasotzen ditugu jostailuak astian zehar, astian zehar eta zapatu goizetan bai, 9 egunetan zehar joten gara jostailuak jasotzen, eta jostailuen truke txartelak banatzen ditugu. Eta gaurko egunez egiten dugu azoka bat, eta azoka honetan jasotitako jostailu guztiak jartzen ditugu erakusketa moduan, eta beraiek datoz txartelekin, eta euren txartel bakoitzeko nahi dagoen jostailu hartzeko aukera duke.
Baiarako askotariko azoken artean, okil azokia daku Baiarako sortzaileak biltzen dituen azokia, eta azoka behan sortzaile edo antolatzaileetako bat, Maria, osez, gurekin daku, Maria, jendetsua bado barruan, gu kanpora torri gara elkarrezketea itera, baina badabil jentia. Bai, kriston girua, guk be ez genik izan osan doze espero, eta egisa esan oso posik, jende pila dabil, osake, bai. Ez da lehenengo aldixea ekainien be inze behin, ez da datozen urtetan be jarraipena emuteko asmoakin, ala zela ikusten duzuen? Bai, printzipioz bai, hori ekainien inginun lehenengoa eta egisa esan oso gustora, zeuku egun horre gogotxo bat, Debagoieneko sortzaileak batuta zeo zerritxeko, ekaineko oso politxe izen zen eta oingoakin espektatibak ja beteta, osake bai, nik uste dute jarraitzuko dugula bidontatik. Badau nundik tiratu ez, Debagoienean, sortzaile munduan? Bai, batzutan emuten dago, egunerokoen iguale kostetan da ikustia sortzaileak badauzela eta sorkuntzakiko saletasunero lotura hori badauela eta holako ekimenek laguntzen daue ikusten, bai sortzaile aldetik, juntau gare 13 sortzaile aurtengo azokan adibidez, eta Debagoieneko 13 sortzaile juntau gare, eta jentia be gogotxu dau, eta etorten da parte hartzera eta ikustera, osake bai, emuten dago energiatxoa jarraitzeko. Zuzeu, zehazmokin etorri zara, zerbait zehazki erostera, bultatxo bat emutera, zehazmokin? Etorri naz pisa bulta bat emuten, aber zer daun, olako marka txikiak erostia, oso originala irutien jatez. Normalian dendetan, ninditek-zeko dendetan, astozu topaten olako gauzak hain politzen da eta hain ondoen da. Orduan ber topaten daun, igual kamisitaren bat, imanak behikusi horaz, belarritxakuak, hor nago, behira. Askotariko produktuak, askotariko zuk esan duzu modura, sortzaile txikinak inja horrebe garrantziako, zeurei babes hori erakutzi eta aletxo hori aportaitia. Bai, batez ere gabona datozela bueltan, olako regaloak eitxia gabonetan oso politza da, originala, da albokoari apoia birdotza hau alboko sortzaileari, da gure nortasunaren alde, zati bat da, orduan honen alde nago, orduan horrezatxek, ona etorri gara ikusten aber zer da. Igual amari zer erosteko gabonetarako, edo aizteari edo.